Zarra? Bai, giga ezkerrera, gero giga eskubira. Entzuten gigazu? Imagigatzen, gigaragarria da. Ligatu zaitez nitaz. Giga ezkerrera. Oraindik ez dakizu, zatoz Euskaltelera zuntz, mugikor eta telebistarekin eta eskuratu beste linea bat giga mugagabeekin doan. Gauerdi honetan abiatuko da maiatzaren 28ko udal eta foru hauteskundeen kanpaina. Maiatzaren 28an dira hauteskundeak eta beraz, legearen arabera 16 egun lehenago hasi beharko luke kanpaina. Hain zuzen, ostegun gauean. Iruñean eta Gasteizen egin dituzte gaur kanpainako hasiera ekitaldia alderdi nagusiek hiri berean eta ordu antzerakoetan hasi da talde bakoitzak ahalik eta hautesle gehien erakartzeko lehia. Kanpainak 15 egun iraungo du, maiatzaren 26an bukatuko da gauerdian eta hautesleek azken eguna izango dute hausnartzeko. Gabon, gaurkoan hauteskunde kanpaina hizpide ofizialki gauerdian emango zaio hasiera hauteskunde kanpainari botoa eskatzeko balizko 16 eguneko aldiari alegia. Hala ere, gaurko egunean egin dituzte alderdiek kanpaina hasierako ekitaldiak Iruñean eta Gasteizen. Nerea García. Alderdiek 15 egun izango dituzte euren programak aurkezteko eta zabaltzeko. Araban, PSE, EAJ eta Elkarrekin alderdiek ostegun arratzaldean antolatu dituzte euren lehenengo ekitaldiak. EH Bilduk eta PPek berriz ostegun goizean egin dituzte. Nafarroan berriz UPNek, PSNek, Zurekin Nafarroak, Geroa Baik eta EH Bilduk arratzaldean antolatu dituzte Iruñako zenbait lekutan. Goizean EH Bilduko koordinatzaile nagusi Arnaldo Otegi eta udal eta foru hauteskundetako hautagai nagusia Gasteizen izan dira. Andra Maria Zuriaren plazatik gertu egin dute ekitaldia San Miguel Elizaren parean. Gaur jendeari, gure herriari oso era simple batean labortuko diot hauteskunde hauetan ze markoan mobitzen garan. Eta guretzat oso erretza da markoa. Bi aukera daude. Betikoekin akordioak egin, betiko egiteko, hori da akordio bat, eta hori da aukera bat. Eta badago bigarren aukera bat. Eta bigarrena da, herri honetan alternatiba bat sustatu, alternatiba bat indartu eta soluziobideak eman jendeari. Autogobernua eta Euskal Hiritargoaren ongizatea defendatzea. Hori izango da EAJak urrengo legegintzaldian izango duen helburua. Eta aurkeztu duten programa politikoaren muina atzo Gernikan egindako agerraldian. Andoni Ortuzar, EAJaren Euskadi buru batzarreko presidenteak azaldu zuenez, Gernikako arbolaren ondoan esan zituen hitzok Ortuzarrek foru eta udal hauteskundetarako hautagaiak ondoan zituela. Eusko Alderdi Jeltzaleak Euskal gizarteari transmititu nahi dio bere lan politikoarekin bermatuko duela Euskal botere politikoaren defentsa. Gure erakundeak inolako tutoretzarik eta kanpoko murrezketarik gabe gobernatuko direla. Horrela lortuko dugu udalek eta aldundiek egitea gure gizartea nahi eta behar duena. Autogobernua eta ongizatea banatu ezin den binomioaren parte direlako. Eta hala ziurtatzen dugu gaur. Eta Gasteizen arratsaldean Europa Jauregian Elkarrekin Podemoseko hautagai nagusiek hauteskundetarako aurrekanpainaren aurkezpena egin dute. Entzun dezagun Ana Viñals, Elkarrekin Podemoseko Bilboko alkategaia. Gure proiektua historia ahazten ez duen proiektu politikoa da. Oinak lurrean dituena, oraina ukitzen duena eta etorkizunari ausardiaz begiratzen dion proiektua. Hori da Elkarrekin Podemos, ausardia begiratzen duen. Geroago helduko diogu hauteskundeen gaiari. Gizarte arlotik datozen berriei begira, Gotzaingoak martxoak 3ko memorialaren estatutuak berriz negoziatu nahi ditu. Adierazi duenez,
jaso dituzten azken estatutuetan aldaketa batzuk daude, hasierako estatutuekin alderatuta. Memoriagunea behin eta berriz atzeratu den proiektua da, eta Gotzaingoaren azken erabaki horrekin berriz prozesua geldiarazten da. Nerea Garzia. Gotzaingoak adierazi duenez puntu zehatz bat berriz negoziatu nahi du, fundatze estatutuei argi berdea eman baino lehen, azken ezustekoak prozesua geldiarazi du. Izan ere, estatutuak onartzea ezinbestekoa da memoriagunea sortzeko. Ongiz elkarteak irabazi du berdintasunerako Emakunde saria. Eta irabazi berri duen Ongiz elkarteko Xabi Odriozola izan dugu gurean gaur. Esan du, garrantzitsua dela aitorpen politiko eta sozial hori jasotzea eta azaldu du egunerokoan berdintasunerantz urratsak praktikoak emateko sortu zela elkartea. Emakunde izanik elkarte edo erakunde feminista bat aitorpen politiko eta sozial garrantzitsua da guretzat. Gure bidean baieztapen bat egiten ari garenak zentzua daukala, gizartean isla eduki duela eta emaitza eta bide honean goazela ulertu dugu honekin, gure bidea emankorra izaten ari dela eta nolabait eragiten ari garela gizartean eta hori zen gure helburua. Kiroletan Gasteizko udalak plataforma bat eratu du Frantziako Turreko 3 etapetan voluntari izateko izen emateko. Nerea Garzia. Voluntarioek asegurua izango dute eta Turreko kit berezia jasoko dute. Baldintza bakar bat bete beharko dute. Adinez nagusia izatea. Izena emateko epea zabalik izango da ekainaren batera arte. Eta kulturan Kaldearteren 17. edizioa ekainaren 8an Gasteizera itzuliko da. Bertoko eta beste herrialde batzuetako 35 arte konpainiek 71 ikuskizun eskainiko dituzte. Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. Gauerdi honetan abiatuko da maiatzaren 28ko udal eta foru hauteskundeen kanpaina. Maiatzaren 28an dira hauteskundeak eta beraz gaurtik aurrera alderdi politikoek botoa eskatu ahalko dute. Pertsona askok bizi dugun krisia ahaztu gabe, gure helburua da Arabako erronkei heltzea, etorkizunean egungo ongizate maila mantendu eta handitu ahal izateko. Autogobernua eta ongizatea banatu ezin den binomioaren parte direlako. Etorkizuneko alkatea. Lehenengo emakume alkatea. Horixe behar du Donostiak. Exigir a las instituciones apoyo económico para garantizar escuelas infantiles suficientes y gratuitas. No se ha hecho nada esta legislatura, no se ha hecho nada en la legislatura anterior y no se va a hacer en la siguiente si no cambia el gobierno. Argi eta garbi momentu honetan, Nafarroan
gobernu progresistak eratzeko gobernu anitzak eratu beharko ditugu. Politika arloarekin jarraiki orain arteko oztopoak gainditzeko lege aldaketa bat proposatu dute Espainiako Kongresuan EAJak, EH Bilduk eta Unidas Podemosek. Mertxe Aizpuruak esan duenez, Usansoloko herritarrek egin duten eskaera aintzat hartzeko baino ez dute eskatzen. Bizkaiko foru arauak errespetatzea galdegin dute eta Espainiako gobernuaren esku utzi dute erabakia. Aurkeztu dugu gaur emendakin bat, emendakin horren bitartez, espero dugu herritarrek, kasu honetan Usansoloko herritarrek egin duten eskariari baietza ematea eta ahalbidetzea ere eskari hori benetan gauzatu dedin. Oztopoak daude, oztopoak legeak, Espainiako legeak jartzen ditu, foru arauak berriz baimentzen du hainbat gai, eta orduan azken finean da errespetatzea foru arauak dioena, hortan datza aurkeztu dugun emendakina eta dauden oztopo guzti horiek nolabait saihestea eta gainditzea. Eta Espainiako Kongresuan Eneko Anduezak, PSko idazkari nagusiak lotsa eta serrea erakutsi zituen apirilean, Mikel Zabalzaren auziaren eta Arturo Espejo Guardia Zibilaren teniente general eta sustengo agintaritzako buru izendatu izanaren harira atzo, EAJak Espainiako gobernuko presidenteari Pedro Sánchezi galdetu zion ea sentimendu berak dituen horren inguruan. Sánchezek esan zuen ulertzen duela Zabalza familiaren mina, baina Espejori buruz ez zuen bere alderdikidearen iritzi bera adierazi. Esan zuenez, ikerketa judizial zehatzak egin dira eta Espejo generala ez dute inputatu, ez da zigortu. Lo primero, no existe una resolución judicial concreta en el que se haya imputado formalmente al general Espejo y se le haya condenado. Lotsa sentitzen dut, ez dut egoki ikusten. Me parece impresionante que se dé esta respuesta, inaceptable, sobre todo cuando se está presumiendo de ley de memoria democrática. Ni los suyos en Euskadi les entienden. Nazioartera begira Israelek Gazara jaurtitako misilek gutxienez 28 palestinar hil dituzte. Horietatik gutxienez 4 emakumeak ziren eta 6 haurrak. Palestinako Osasun Ministerioaren arabera Gazara jaurtitako misilek 80 lagunetik gora zauritu dituzte. Bi liderren heriotzaren berri ere eman du Israelgo armadak. Gai aldatuta zaintza sektorean grebak deitu dira asteon Bizkaian. Batetik, elak deituta zahar egoitzetako langileek 14 eguneko greba zikloa abiatu zuten atzo. Bestetik, astelenean ez da asteartean adimen urritasuna duten pertsonei harta ematen lan egiten duten 4 elkartek ere greba egin zuten, eta azken horretan beharginek salatu dute Bilbon egindako protesta batean ertzainen jokatzeko era neurriz kanpokoa izan zela. Gaude, Madriz Mercedaria, Saspace eta Gorabide enpresetako langileek astelenean eta asteartean greba egin zuten lan hitzarmenen negoziazioa desblokeatzea eskatzeko. Bada, Bilbon egindako protesta batean ertzainen jokatzeko era neurriz kanpokoa izan zela, salatu dute adimen urritasuna duten pertsonei harta ematen dieten elkartetako grebalariek. Bizkaiko zaintzarloko beharginen kontra ertzaintza oldartu zen, eta poliziaren indarkeria salatu dute langileek. Izan ere, grebalariek azaldu dutenez erasoak ugariak izan ziren, eta bultzada baten ondorioz 2 behargin hartatu behar izan zituzten ospitalean.
Oldarraldi judiziala euskararen normalizazioaren aurka alaxe deskribatu du Euskalgintzaren Kontseiluak aspaldion Espainiako Justiziak epaitegietan euskara eskakizunen aurka ateratako ebazpen sorta. Herritarren hizkuntza eskubideak arriskuan daudela iritzita, manifestaziora deitu dute epai horien kontra egiteko azaroaren 4 Bilbon. Dei egiten diegu, euskararen eta herritar guztien hizkuntza eskubideen alde dauden eragile eta norbanakoei, azaroaren 4 Bilbon egingo dugun manifestazioan parte hartzera. Larria baita gertatzen ari dena. Euskararen biziberritze prozesuaz harago, milaka herritarren bizitzen bizigarritasuna baitago auzitan. Eta arekin batera, berdintasuna, justizia eta kohesio soziala. Funtsean, bizikidetzak. Adegi Gipuzkoako enpresen elkarteak eta ELA eta UGT sindikatuek akordioa lortu dute Gipuzkoako metalaren hitzarmena sinatzeko. Hitzarmenak laburteko indarraldia eta eraginkortasun orokorra izango ditu, patronalak ostegun honetan prentsa ohar baten bidez jakinarazi duenez. Osakidetzan lehen mailako arreta eraistea salatu dute sindikatuek, langileek elkarretaratzea egin dute ostegun honetan, osasun zentroen aurrean, SATSE, ELA, LAF, FSME, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek deituta. Elkarretaratzeak maiatzaren 18 eta 19 Osakidetzan deituta dauden 2 greba egunen aurreko mobilizazioen parte dira. Gai zaldatuta suteak ekidin zaindu eta itzaltzeko 2023 plana onartu du Nafarroako gobernuak. Sute arriskuaren eta temperaturen arabera makinen erabilera arautu du modu horretan. Espainiako pasa den udako dekretua Nafar lurraldera egokituz. Temperatura altuak, idortea eta suteak kezka dira agudo helduko zaigun udarixo. Eta Nafarroko gobernuak baso suteak ekiditeko, zaintzeko eta itzaltzeko 2023 urteko plana onartu du. 2022ko abuztuan Espainiako gobernuak errege dekretua plantan ezarri zuen. Bertan, suteak eragin zitzaketen makinak lurrean erabiltzea
debekatu zuen. Orain, Nafarroako gobernuak dekretu hori lurraldera egokitu du, suteak ekidin zaindu eta itzaltzeko plan berri bat eginez. Nafarroan txinpartak edo deflagazioak sor ditzeketen makinak erabiltzeko baimenak onartu ditugu jarduera mota bakoitzaren arabera, eta dakizuenez, erabilpen hauek errege dekretuak debekatu zituen. Lan garrantzitsua eginda, enpresei eta herritarrei segurtasun juridikoa emateko, izan ere horrelako makineria erabiltzen duten jarduera guztiak debekatuta daude une honetan. Espainiako dekretuak lehorte garaian uzta jasotzea galarazten zuen. Lehorte garaia luzatzen zenean ordea, ez zegoen ez da uzta biltzerik. Oraingo Nafar gobernuaren planarekin ordea salbuespenak izanen dira. Ezingo da uzta bildu alerta gorria denean, hau da 42 gradutik goiti, baina alerta laranja eta horia denean, prebentzio neurriekin posible izanen da biltze lanak egitea. Herri lan eta azpiegituren zuzendaritza nagusiak ikuskatuko ditu lanak, eta lehorte bereziko aldietara edo alerta meteorologikoko baldintzetara egokituko dira. Ematen du uda arrunt beroa heldu dela, baina emeki kontzientzia eta neurriak hartu ditugula muturreko egorei aintzin egiteko. Iragan urteko lehorte historikoak kezkatuta ditu Euskal Herritarrak, batez ere nekazariak. Euri eskasiak dirau eta azken asteotan bero handia egin du. Testuinguru horretan badira neurriak hartzen hasi direnak. Adibidez, Zuiako udalak datozen hilabeteetan prezipitazio gutxi egingo duelakoan eta udan izango den ur gabeziari aurre egiteko arduraz jokatzeko eskatu die bizilagunei. Euri gutxi eta berolde handiak, 2022ko uda garaia alakosa izan zen Euskal Herri osoan. Horrek erabat aldatu zuen bertoko paisaia eta egoera. Ildo horretan aurtengo udari ere beldurtuta begiratzen diote. Euskal Herrian barrena iparraldetik gero eta hegoalderago egin lurrakare lehorrago daude. Azken asteetan bero egin badu ere temperaturek zertxoait bere egin dute, baina ez da nahikoa izan. Izan ere ez da euritantarik iritsi Nafarroa erdi eta egora. Herribera aldean dagoeneko zerealen uzta galdutzat eman dute. Lehortea oso gogor jotzen ari da. Azken 6 hilabeteetan batez bestekoa baino 140 euri gutxiago egin du. Peio horia emeteko kideak azaldu digu. Herriberan edo erdialdeko hainbat tokitan egoera oso txarra da, delikatua, kezkagarria. Batez ere, ez dugulako prezipitazioa handirik espero datozen astetan. Eta udari begira laborarien kezka handitzen ari da. Euren uztak eta beraz diru iturriak arriskuan ikusten dituzte, baina abeltzainak ere aberentzako bazkalekuak lehor izataren beldur dira. Entzun Xabier Iraola enba sindikatuko koordinatzailea. Oso panorama beltza datorkigu, bai udaran bertako belardietan, baina baita ere udazkenare begira forrajean dagokionen. Testuinguru honetan beltz ikusten dituzte datozen hilabeteak. Zein eguraldi espero da? Prebizio txarrak dira, esporekoa da udarik ez dakit beroena, baina seguraski berenetako bat, eta momentu honetan baso zute handien portaeran kezka handia dago. Claro, beroa eta ur falta gehitzen baldin badira, arriskua biderkatzea normala da. Momentuz jakina dena, azken egunotako euritan eta urriak ez direla nahiko izan urtegi batzuk betetzeko. Temperatura altuekin jarraiki muturreko beroa egiten duenean, kalean lan egitea debekatuko du Espainiako gobernuak. Yolanda Díaz, Espainiako gobernuko bigarren presidente ordeak asteazkenean eman zuen araudiaren berri. AEMETek alerta gorria edo laranja esartzen duenean sartuko da indarrean debekua. Vamos a prohibir el desempeño de las actividades profesionales cuando la AEMT diga que estamos en alerta roja o naranja.
Malen Dominguez Telesforo Monzon ELAF Euskal Herrigintza Laborategiko kidea elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika Telebistan. Naziometroaren 5. neurketa izan da honakoa eta Dominguezek azaldu du 1.600 pertsona inkestatu dituztela, 1.200 internet bidez eta 400 inguru telefonoari esker. Inkesta horren bidez ondorioztatu dute independentzia eta euskal estatu terminoek pertzepzio ezberdina eragiten dutela herritarrengan. Ikusten dugu egunerokoan politikaren munduan edo jendartean orokorrean bai dagoela burujabetza, independentzia eta termino hoien inguruko saltza badago egunerokoan gure artean. Orduan naziometroa sortu zen nolabait, independentzia, autogobernua, burujabetza, pixka termino hoien inguruan jendeari galdetu eta ikusteko denboran zehar nolako bilakaera daukan nahi horrek edo herri nortasun horren bilakaerak. Eta orduan esan bezala orain arte hau 5. neurketa izan da, orain arte urtean 2 egiten ziren, baina erabaki genuen bilakaera bat benetan aztertzeko denboran nolako bilakaera duen, ikusi behar dela urteko joerak zein diren. Orduan azkeneko 2 urtean behin egin ditugu. Iazkoa udaberrian egin genuen, hezkuntzaren gaia hartuta, ohiko seriaz gain, eta aurtengoa osasun sistemaren ingurukoa izan da. Orduan, naziometroa finean da Olaso Dorrea Fundazioa eta EHUren arteko lankidetza hitzarmen baten fruitua edo. Eta hor, batzorde akademiko badago galde sorta prestatzen duena, diseinuan laguntzen duena, eta gero hori egikaritzen duena aztiker izaten da, bai internet bidez inkesta horiek burutzen eta baita telefonoz. Orduan aurten guztira 1.600 inkesta, 1.600 pertsona inkestatu ditugu, 1.200 inguru internet bidez eta 400 bat telefonoz. Dominguezek azpimarratu du izaera nazionala duela inkesta honek, Euskal Herria bere osotasunean hartzen duela eta herritarren burujabetza nahia jakiteko neurketa bakarrenetakoa dela. Titularrak botatzen joango naiz, egun hauetan sare sozialetan zabaldu ditugu, baina pixkat titularrez gain sakontze aldera. Aurreko neurketarekin alderatuta, 4.arekin, iazkoarekin, ikusi dugu iaz gailentzen zen estatu eredua, edo jendeari galdetzen diogu nolako estatu eredua nahi dezu, ez? Gaur egungo testu inguruan oinarrituta da, orain arte gailentzen zena erabakitzeko eskubidea, autonomia erkidegoi erabakitzeko eskubidea eman behar dien eredu hori izan da. Eta azkeneko neurketa honetan aldatu da hori, eta lehenengo postu horretara pasada edo jendeak gehien aukeratu duena izan da eskumen edo kompetentzia gehiago nahi dituen estatu eredua edo autonomia erkidegoka banatuta, bada ere, ezakit, autonomistagoa den oraingo inkestaren emaitza edo, ikusi da joera aldaketa hori. Gero 2. titular moduko bat, nabarmentzeko ideia bat, gero sakonduko dugu horretan, baino, aipatzen da, erreferenduma adostasun bidez edo adostasunik gabe egingo balitz, hau da, Parisek eta Madrilek baimenduko balute erreferendum hori egitea, jendeak gogo handiagoa edo gehiago ikusten du adostua balitz gertatzeko aukera handiago eduki beharko luke da, edo gertatu beharko lukela. Aldiz, adostua ez balitz edo debekatuko balute, hor jendeak ikusten dio erreferendumari ez dakiten mesfidantza handiagoa edo agian zilegitasunarekin lotuta izan daiteke. Gero, komunikabideetan asko entzun da, independentziaren kontra dago jendea alde baino gehiago, eta pixkat sensazionalismotik joda titularroiek botatzean, eta egia da
independentziaren nahi hori neurketa batzuetan beherantz joan dela, baina ezin dugu hartu datu soil eta bakan bezala, eta drastikoa da, eta ikusi behar dira beste neurgailu batzuk ere, eta bai. Eta gai zaldatuta Gasteizen Gotzaingoak martxoak 3ko memorialaren estatutuak berriz negoziatu nahi ditu. Adierazi duenez, jaso dituzten azken estatutuetan aldaketa batzuk daude, hasierako estatutuekin alderatuta. Memoria gunea behin eta berriz atzeratu den proiektua da, eta Gotzaingoaren azken erabaki horrekin berriz prozesua geldiarazten da. Maiatzaren lehenengo astean Gasteizko udalak iragarri zuen martxoak 3ko memoriala sortzeko aurrera pauso bat eman zuela. Memoriagunea jasoko duen parrokiaren lursaila erregularizatzeko tramitea onartu du. Hala ere, ekimena berriz geldiarazi da. Radio Vitoria irratiak argitaratutako datuen arabera, Gotzaingoak oraindik ez ditu fundatze estatutuak sinatu. Dioenez, jaso dituen azken estatutuek zenbait aldaketa jasotzen dituzte, batez ere puntu zehatz batean. Gotzaingoaren asmoa da berriz negoziatzea puntu hori erakundeekin eta elkarte memorialistekin. Iturri ofizialek adierazi dutenez, Eusko Jaurlaritzarekin harremanetan daude. Izan ere, fundatze estatutuak onartu behar dituzte Lakuak, Gasteizko udalak, martxoak 3 elkarteak, Memoriagarak eta Gotzaingoak. Azpimarratu dute puntu horren aldaketa argitu nahi dutela estatutuei argi berdea eman baino lehen. Bestalde, esan bezala beste tramite batzuek aurrera egin dute. Gasteizko udalak martxoak 3ko memoriagunea jasoko duen parrokiaren lursaila erregularizatzeko beharrezko hirigintza tramitea onartu du. Partzelazio proiektuak aurreikusten dituen lursail berezietan, elizaz gain, hainbat higiezin daude, hala nola Koldo Mitxelena, Odunda Praiz eta Iparralde Gizartetzea. Arabako aldizkari ofizialean argitaratu ondoren, hilabeteko alegazio epea irekiko da. Martxoak 3ko memoriagunea behin eta berriz atzeratu den proiektua da. Momentuz ez dago data zehatzik, baina Lakuak azken hilabeteotan iragarri zuen aurre ikusten zuela 2026rako irekitzea. Nafarroara salto, Zarrakastelu herriak Euskararen eguna ospatuko du larunbatean. Euskara berreskuratzeko lanetan lekukoa hartu dute gazteenek eta hazi elkartea sortu dute. Egun osoko egitaraua prestatu dute herriberan, oztopo guztien gainetik euskaraz bizi eta disfrutatua ahal izateko. Heldu den larunbatean Euskararen eguna ospatuko dute Zarrakastelun. Hazi elkarteak antolatuta. Duela 40 bat urte Euskararen alde hasitako lanaren lekukoa hartu dute orain gazteek. Musika eta dantzarekin emanen diote hasiera larunbateko Zarrakazteluko Euskararen egunari. Gaita jotzaileak karrikak alaituko dituzte. Herriko abesbatzak kantuan arituko da ezker eskuin. Eta emakumeen elkarteko dantza taldeko kideak eta eskolako txipienak dantzan arituko dira. Eguerdian herri bazkaria 300 lagunendako. Eta txaldean puzgarriak, eskupilota txapelketa eta eguna ongi finitzeko trikitis taldearen emanaldia izanen da. Hazi elkarteak urtean zehar hainbat ekitaldi antolatzen du. Errate baterako Olentzeroren besta. Pasaden abenduan 32. edizioa izan zen. Gainera, orain agerraldia mugimenduarekin bat eginik, aurrendako jolasteka proiektua plantan ezarri dute. 20 neskamutil baino gehiagok parte hartzen dute astean behin. Herriberako euskararen berreskuratze lanetan jota zu Zarrakazteluko herritarrak. Uztaldi Bio nekazaritza proiektua ezagutuko dugu orain, bertako kide Borja Etxeberria eta Gorka Igualekin. Lizarran bizi eta lan egin nahi zutelako sortu zuten proiektua. Loreek garrantzia handia dute beren lan egiteko moduan eta horiek erabiltzen dituzte depredadore gisa. Beren produktuak inguruko dendetan merkaturatzeaz gain, hilabeteko 2. larunbatean egiten den plazara Lizarrako merkatuan ere saltzen dituzte.
Bueno, Gorka eta Borja gea, Uztaldi bioken bilangiok eta buruak. Eta proiektu hau sortu genuen guretzako, Lizarran bizi eta lan egiteko eta hortan gabiltza. Argi geneukan nekazaritza egin genuela eta ekologikoan, gizartearekin eta Lizarraldearekin daukagun konpromisoagatik. Zergatik ekologikoa, eskenean gure ingurua eta gure herria zaindu nahi genuelako, eta ikusten genuen produktu ekologiko horiek beharrezkoak ziren hemen eta gure ingurua zaintzeko, zen eta ikusten genuen ondoko baratzetan azkenean produktu kimiko eta pila bat erabiltzen zirela eta erabiltzen dira, eta azkenean produktu horiek gure ibaietara edo gure lurrera erortzen dira, eta azkenean guk hori nahi genuen ekiditzea eta horregatikan hasi ginen gure baratza produktu ekologikoekin egitea. Gu saiatzen gera hemen Lizarran ekoiztea eta harik eta gertuen salmentak egitea, eta hori produktuari gehigarri bat ematen dio, ezta? Hemengo ekoizpena eta hemen saltzeana oso garrantzitsua da guretzat. Bueno, egin neguan gaude ilarrak landatzen, borraia eta zia zerbait jasotzen, eta bizko bat itxoiten eta lurra prestatzen udaberriari begira. Udaberria martxoa alderan, martxoa pila alderan, tomatea, kuiatxoak eta landatzen hasten geha. Ja, udazken aldera, hasten geha kanpoko landaketekin ere, irai aldean edo, eskarolak, atxikoriak, azak, eta loko produktu guzti horiek. Landarekin nahi duguna da alde batetik polinizatzea, gure kalabazin loreak edo tomate loreak polinizatzea eta lore gehiago ateratzea gero produktuan tomate gehiago ateratzeko, edo kalabazina edo lusoker gehiago ateratzeko, eta gero beste aldetikan ere loreak erabiltzen ditugu depredadoreak, bai adibidez baratzan edo pulgoiari aurka egiteko depredadore asko daude, eta depredadore horiek loreetan eta izkutatzen dira edo bizitzen dira. Loreak dira haien bizilekua eta hortarako loreak jartzen ditugu bai produktuen artean eta bai negutegiko hilaretan. Bueno, gure Uztaldi bioproduktuak, azkenean alde batetik bai dendetan saltzen ditugu eta gero plazara, Lizarrako hemen merkatuan ere saltzen ditugu. Plazara guretzako egitasmo garrantzitsua da eta izan zen. Azkenean nahi genuen sortzea nekazari eta beltzaintzainen merkatua, azkenean hemen Lizarran daukaguna da distribuidoren merkatua, eta guk nahi genuenena izatea da produktoreen edo nekazari eta beltzaintzen merkatua. Hortarako, bai zepaenerekin batera, baita udaletxarekin batera, eta ester udaletzeko teknikariarekin batera, hainbat eta asamblea egin ondoren lortu genuen plazara merkatua Lizarran egitea. Larun batetan egiten da, larun bate hilabetearen bigarren larun batea, eta horrekin nahi genuena da, hori azkenean nekazari eta beltzaintzen merkatua izatea, nun Lizarra eta Lizarraldeko nekazariek Lizarrako foruen parantzan biltzea eta gure produktuak han saltzea. Garrantzia ematea jendeak ikustea bertako ekoizpenak zaindu behar ditugula. Bertako produktua, nahiz eta ekologikoa ez du izan, baina bertako produktua izatea oso garrantzitsua dela,
zen bestela, bukatuko dugu Nafarroko produktua kanpoan saltzen eta Almeria eta Murtziako produktuak ekartzen. Eta hori ez dugu nahi. Kultura arlora Salto Irati komikia berriro argitaratu du Ereinek, unibertsoa zabaltzen jarraitzeko. Bilduma osatzen duten lehen 3 liburukinak estreinakoz batera irakurtzeko aukera du orain irakurleak, ikusi. Espero dugu pelikulaz gozatu duzuenok komikiarekin ere gozatzea. Asmoa da Landak eta Muñozek lehendabizi eta Urkijok ondoren sortutako Iratiren unibertsoak etenik ez izatea. Komikian orain integrala ikusten badezue, ikusten dalako hor badagoela evoluzio nabarmen bat marrazkiaren aldetik eta Juan Luisen munduaren aldetik ikusita, ez. Ez bakarrik guk sortu genuna bizirik jarraitzen duela, baizik eta badala hazi bat, beste batzuk horren inguruan beren gauzak sortu ditzaten eta ia horrela jarraitzen duen. Bueno, ni txiki-txikitatik beti izan naiz mitologia zalea eta historia zalea eta bar, eta liburu denda batean lehenengo aldiz Irati aurkitu nuenean, ikusi nuenean, izan zen, aiba hau, ez, nik komiki zalea, komiki frantsesa belgata ere gustatzen zitzaidan, eta batean aurkitut rollo horretan euskal mitologiatuko eta historiako komiki bat. Erosi eta behin irakurrita maite minduta, ez? Nik uste Iratiren komikia edaten duela iturburu horretatik dela euskal mitologia eta historia eta amodio karta bat da, ni beti nire pelikula hitz egiten duanean horla hitz egiten dut, eta niretzako izan zen, ibilgailu hori iturburu horretara jotzeko. Eta Ipar Euskal Herrian programazio potoloa antolatu dute 40. herri urrats ospatzeko. Maiatzaren 14an igandean, Senpereko lakuan ospatuko da Ipar Euskal Herriko ikastolen aldeko jaia. Publiko askotarikoari egokitua zaion egitarau potolo aurkeztu dute. Urtero bezala, Euskararen egunaz gain aldarrikapen eguna ere bada. Eta zineman bihar Alan Giza Antena filma zinema aretoetan ikusgai izango da. Ikus dezagun aurrerapen bat. Alan Giza Antena filma maiatzaren 12an zinema aretoetan ikusgai izango da. Alanek 11 urte ditu, eta uda bakarti batean Giza Antena lanak egiten amaitzen du. Objektu hegalari ez ezagunekin obsesionatuta dagoen bizilagunarentzat. Nire izena Obama da eta mendi magikotik nator. Ni Alan naiz. Aranor eta Britney topatzen dute, neska estralurtar bat. Eskolarako lan bat egiten ari da giza arraza primitiboari buruz. Hain justu film honetan ikusiko dugu gizakiaren eta estralurtarraren arteko harremana. Bere ontzia ondatu eginda eta gizon batek lapurtu du, ezin du itzuli. Alanek etxera itzultzen lagundu behar dio Britneyri, baina bitartean giza espezia ulertzen saiatzen da neska. Presidente ordeak giza antenari. Alan, giza antena. Zein da zure egoera, txanda? BBK Liveek herrian jaialdia estreinatuko du aurten Lekeition eta Mungian. Ekainaren 3 eta 10 kontzertuak antolatu dituzte.
trillions of cash and there's hundreds that will smash. There's only one you and I'm a drink to that. Batzutan handia eneko sagardoi, beste batzutan chiquilla y olvido quién soy. Y hoy me levanto flipado y me siento el mejor. Ya no pienso en el mañana, solo existe hoy. Bañolet Durangoko azokaren 3. sormen beka irabazi zuen websaila 50 minutuko bertsio berri batean ikusi ahal izan da zinemetan. Pascal Irigoyenek eta Maia Iribarnek zuzendutako pelikula da. Bañoleten egun handia hurbiltzen ari da. Urtero bezala, etapa garrantzitsua markatuko du herriko haurrentzat. Errekako espiritua deituko dute, bidea idek diezan. Luisa sakrifizioarentzat prest da. Azken jokoaren tenorea dugu. Maia Iribarnerekin hitz egingo dugu filmaren estreinaldia eta izan duen harrerari buruz. Gabon! Gabon! Websail bat zen hasieran, ezta? Nola izan da websailetik filmera bihurtzeko pausu edo prozesu hori? Bide luze bat izan da, egia da proiektuaren forma aldatzen joan dela hilabete. Hasieran behar zuen 4 kapituluko website bat izan, eta poliki-poliki muntaketa aintzinatua ala ere, oartu dira beste formatu bat eskatzen zuela filmak, eta azkenean sekuentzia berri batzu grabatu, eta dena lotu dugu, beraz. Hala ere, 4 kapitulu bezala ditu filmak, baina dena jarraian ikusten da, eta azkenean 50 minutuko filma oso bat da. Espero zenuten Durangoko azokaren 3. sormen bekaren irabazle izatea, nola jaso zenuten berria? Ez ginen bat ere espero egeran, sorpresa handiz jaso ginen eta posta handiarekin, bereziki gero beste ate batzuk ideki zizkigulako ere, eta hastapenean beti zaila izaten da, lehen proiektu bat delarik, bereziki lehen filma proiektu bat, diru laguntzak lortzeko eta beti komplikatu izaiten da, instituzioen konfiantzia lortzeko eta bar, eta beraz, azkenan lehen sari horrek ere markatu zuen hasiera bat proiektuaren konkretizazioan, beraz, guretzat biziki lagungarria izan da sari hori. Bañolet deitzen da filma, zergatik izen hori, zein da bere esan nahia? Ez du egan nahi handirik. Bañolet da asmatu dugun herri baten izena, eta nahi ginen sortu herri fiktibo bat, bertan kode berriak eta lege berriak eta bizitzeko manera berri bat dute, eta beraz, izen bat behar ginoen herri horrentzat, eta maite ginoen Bañolet hitzak zuen soinua, eine hori maite ginoen, eta besterik gabe ez du beste zentzu, azpi zentzurik edo zentzu sekreturik izenak. Garazi eskualdeko biztanleekin eraman duzue euskarazko film edo proiektu hau aurrera. 2021 bateko udan grabatu zenuten, nola gogoraratzen duzu ezuek grabaketa egun horiek? Histen oroitzapenak dira, une ustez
grabaketa momentu hori da izan proiektuaren bihotza edo proiektuaren momentu azkarrena. Elkartu baigira eundaka jende eta eundaka laguntzailei esker egin baita filma hori ere. Eta bikaina izan da, zinez uste dut, denek kristoin oroitzapena atxikitzen dugula uda hortaz, eta egian sortu zen giroaz, eta hurbildu zen pertsona bakotxak parte hartu zuen bere maneran, izan ekipa teknikoan, edo sukaldaritza lanetan, edo populazioan, edo baziren mila gauzaiteko, eta bakotxak zerbait ekarri, eta udalekua muntatu ginen proiektu horren inguruan, eta horretzapen gaina dugu. Filmaren aurkezpena ere egin duzue azken hilabeteotan leku anitzetan, nolakoa izan da harrera? Harrera biziki polita, egan, orain arte egin ditugu 10 bat pasa, ez dakit, zenbat izan diren susen aurkezpenak, baina hori 10 pasa, eta denetara jende aurpildu da, Bainolet filmaren proiektuari loturik ere proiektu musikal bat garatu ginen, eta beraz aurkezpen horietan zuzenezko musika ere jo dugu, kantu batzuk eman ditugu, eta lioro sortu da olako bideo berezi bat, eta biziki konten gira momentuko hasteko itzuleko eta izaiten ari da, eta jendea kurios da, beraz gu kontentu jekin. Ez dakit nonbaiten ikus dezakegun filma? Orain bukatzen ari da aurkezpen dira hori, beraz gelditzen zauku bat gauk gauean Lajesoron dira eta gauk proiektatuko dugu, eta gero gelditzen da azken bat ekainaren batean Kanbon, eta gero berantago ikusiko izanen dira beste aukera batzuk ikusteko, manera desberdin batez, zuzenezko musikarik gabe eta hola, baina momentuz ez nuke jakinen erantzuten zehazki galderari. Eta bai, berantago denboran ikusten alko dela Kanaldudeko webgunean, Kanaldude egitelebista ere produktore izan baita proiektuan, eta beraz haiek emitituko dute ere haien sarean. Maia, gertutik jarraituko dugu proiektuaren nondik norakoa. Mila esker gurekin egoteagatik. Mila esker zuri. Gau egitasmoa izango da protagonista gaurko musika zuzenean saioan. Entzun dezagun Koldo Otamendi aurkezlea. Atzote jorratu duen musika hildoa esan daiteke nagusiki hardcore punk eta post-hardcorean oinarritu izan dela, ez? Bai Bananasekin, bai Madrinekin eta beste hainbat egitasmoekin zentzu horretan kokatu izan du bere musikabidea. Bi zaldirekin giro akustikoetara egin zuen jauzi beste hainbat lagunekin, eta orain bere bakarkako bidean esan daiteke giro elektronikoak direla nagusi. Bera bakarka aritzen da egitasmo honetan, berak sortzen ditu kantuen baseak, letrak eta kantatu ere. Maiatzaren 21 ospatuko da aurtengo ibilaldia xe lelopean. Aurtengo Bizkaiko ikastoleen jaiari buruzko xehetasunak eman zituzten atzo antolatzaileek. Herria esnatu da, itxasa
Eta kiroletan mundu mailan ezaguna eta erreferente den Zegamako mendi maratoia bueltan da. Igandean 500 korrikalari lehiatuko dira. Mundu mailan ezaguna eta erreferente den Zegamako mendi maratoia bueltan da. Igandean lehiatuko dira 500 korrikalari. Mundu osoko profesionalek egin nahi duten noizbait Zegama izkorri lasterketa. Zegama delako, baina gutxi batzuek dute aukera horretarako. Izan ere 500 dortxal horietatik 225 zozketa bidez aukeratzen dira. 125 aurreko edizioetako denbora onena izan dutenentza dira, eta gainontzeko 125 dortxal zenbait marka edota korrikalari profesionalentza gordetzen dituzte. Mendiaren eta korrikalarien festa handia gauzatu dadin baina ezinbestekoa da voluntarioen lana. Korrikalariak bezain beste voluntario aritzen dira lanean. Zegama izkorriko 3 egunetan ostiraleko kilometro vertikalean, larun bateko dortxal banaketan eta igandeko junior trailean eta maratoian zein aurreko aste eta egunetan ibilbidea txukuntzen eta markatzen, mendiraura eramaten, anoaguneetan, bidegurutzeetan, aparkalekuetan 100 lagun aritzen dira laguntzen. Hori gabe ez litzateke posible izango. Lasterketa mundu osoan da ezaguna, pilatzen den zale uholdeagatik eta urtengo ere halaxe espero da. Korrikalariei dagokienez mundu osoko mendi korrikalariak izango dira Zegaman. Aurten ez dira iazko 2 garei nagusiak izango, Ezkilean Jornet ez da Nienke Brinkman ere. Biek orain arteko errekorrak hautsi zituzten 2022an. Edo nola ere zeresan emango dutenak ere izango dira asteburuan Zegaman. Denen ahotan dauden Manu Merillas, Remi Bonet edota Jonathan Albon gizonezkoei dagokienez. Emakume korrikalarien artean berriz 2 nabarmentzen dira. Eliane de Bersdal Norvegiarra 2019ko irabazlea eta Oiana Kortazar elgetarra. Kortazarrek 2011an eta 2012an irabazi zuen Zegama izkorri. Oraindik ordea ez dago ezer itxita, igandeko lehian ikusiko da 2023ko aizkoran nork jasoko duen. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Zutagar taldeak Herri Urrats jaiarentzat sortutako Urratsak Zubia bestearekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez, gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian daudela eskuragarri. Ongi izan eta astelehenera arte.